eskualtzainaren xede eta helburuei eta eskualtzain izaiteari dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko ditudala neure hitza emaiten dut. Inguru naizen neurrian eta oraingoz, mentzet, hemen duzu euskaltzain osotasuna adierazten duen titulua. Gordezazu eta ukan ezazu. Bizi guztirako batetik, hause, bestetik nola ez, gaur arte jantzi ezin izan duzun, baina gaurtik aurrera jantziko duzun domina. Eta hirugarrena, baita ere dominaren osagarri. Eskerrik asko.